Hei, ez dakit bakizuen, Isidro Larrañaga Musika Eskola 50 urte betetzen ditu. Eta atzo hilo genuen bideoklip polit bat, taldetako ikasleekin konposatu dugu 50 urte hurreneko abestia. Eta abesti hontan saiatu gea estilo ezberdinak bertan uztartzen, ez? Alde batetik abestia hasten da tango batekin, ze Isidro Larrañaga fundadorea bea oso tango zalea zen. Gaina akordeo orkestakin jozuen azkeneko abestia tango bat izan zen, eta nik uste behai egiteko gino ezin hobea dela. Eta gaina, eukideu zortea eta orea Jose Mendizabalek grabatu dula hasierako zati hori. Jose Mendizabalek urte askotan Isidro Larrañaga Musika Eskolan lan egin izan du, eta nire irakasle izan zen urte askotan. Orduan, netzako oso berizia izan da, ez? Eta gore bat, noski. Ondoren, estribilloa sartzegea direkto, eta estribillo honen ondoren, estilo aldaketa ikustea, ez? Estribillo hortan estilo aldaketa dago, eta ondoren, eska zati batekin sartzegea. Bertan, nahi genuen, haizezko instrumentuak ere bereien lekua izatea, eta nik uste Euskal Herrian eska asko egin denez behar zuela, ez, abestiak olako zati bat euki. Bertan estrofa batzuk abeste ditugu, eta ondoren pasatzekea berriro estribillo batea, baino kasu hondan estribilloa guztiz aldatzen da, ze naizta berdina abestu, atmosfera saiatu gea aldatzen, trikitixa mundura, esan dezagun, ez, eta hortarako eskala dorikoa erabili dugu atmosfera hori sortzeko, eta noski trikititxa eta panderoa sartu dugu, ez, zati horretan. Ia esan oso politiagatua zati hoi, oso, ez dakit nola esan, baino Kepa Junkeran kutsu horrekin, nik uste gustatuko zaizuela. Eta bukatzeko, hortikan berriro estribillo bat iten dugu akapela, ahots askotara, ze trikiko zati horrek ahots asko landu ditugu, ahots ezberdinak. Eta bukaeran sartzegea kaina pixkat ematea rock zatiarekin, eta bertan estrofa batzuk abestea rock estiloan, eta gero estribilloa ere beste behin berdina abesten, baino atmosfera aldatuta, kasu honetan atmosfera rockeroagoa, ez, eskala mixolidoa eta akorde mixolidoak erabiliz, lortu dugu nik uste bukaera epiko bat izatea, así que espero gustokoa izatea analisi hau, eta mesedez sartu YouTubeen gure kanalea Isidro Larrañaga Musika Eskola, eta ikusi gure azken bideoa. Ez da arte, aio!